Duela 2 aste pasan, hasi zen bertsolarien txapelketa nagusia, eta lehen fasean bukatzear da. Larunbat honetan amaituko da, hain zuzen Laudion, txapelketako 6. final laurdenarekin. Eta han ariko dira, Arkaitz Oiarzabal Samoan eta Jon Martin bertsolari oiartzuarrak, Fredi Paia, Inigo Izagirre, Onintza Enbeita eta Miren Amurizarekin batera. Askok dio zimudan dotorea dela, konturatu batzara zarrak direla, olakorik ez zuten esango bestela, haiekeo bezeuden gazteak bezela. Elkarrekin ari dira entrenatzen Samoa eta Martin, auzolan bertso eskolan, Errenterian. Txapelketan eukiko ditugun ariketak egiten ditugu, eta gero komentatuten dugu pena merezi baldin badu komentatzeak. Bai, bereze komentatzia nahi igual badu berezia dukena, ez? Nibintza beste bertso eskolatan pasana zanetan ez dut askotan ikusita, egia bastante lagungarria izaten dela. Eta, bidan bat egiten duguna, gero suposatzen da, suposatu eitzak, etxeko lanak egiten ditugu etxeko lanak. Bakoitza bere aldetik ere, beti da irakurkei, pelikula ikusi, beti jantzi berda inguru guztia ere ez da simulazio gutxa. Baina elkartzen gainean aprobetxatzen dugu kantatzeko ze bakarka ezin da. Naturaltasunez hartzen duten norgehiagoka. Gainera, bien ustez, elkarrondo esagutzeak abantaiak besterik ez ditu. Noiz hemen hola, iten jogu elkarri borroka psikologiko pixka bat, Mino ez. Elkarri onena desio jogu, eta, seguraski bietako bat edo biek pasako geha, orduan, poz bat ia seguratu dakagu. Gainea, ofizio batean elkarrekin tokatzen bat zaigu, dakagu konfiantza badakigula. Ofizioi ondo irtengo dela, edo ondo irten beharko lukela, bertso eskolan bezala izango baritz. Bai, depresio psikologikoana elkarri izategunak eraten dut behar nahi. Baina, ez da elkarren kontra. Zer guztu gaina, ez gubila berri, kantatuko dugu 6 kontia ere, inork ez dara sensazioa beste guztien aurka kantatzea. Izatezkeo, gure kanporak eta beste guztu kanporak eren aurka dago, baina ez da elkarren kontra kantatzen zerbait. Azken finean kantatzen zunean, ondokoak ondo ikin baldin badu, nolaz batxetzu ere arrastratzen zaio hobeto ikia laguntzen du. Eta gero elkarren launa izatea berez, lasaitasun bada beti. Horien arteko final laurdenak nahiko irregularrak izan direla uste dute. Halaren, txapelketa ankerra dela azpimarratu nahi izan dute. Irregular, xamar. Nik uste oso saio honak ondu dila, eta hain honak ez dienak ebai. Bakari, egia, kasu hau txapelketa honetzako berezi dela, lehenbiziko aldaia delako parte hartzauten, lehenbiziko aldizeina ez bizitzen baita ere parte hartzak egitzela. Seguntze bertsolarikin, bertsolari konsagratu xamarra baldin bada, profesionala, plazaz plazan da bilena, kantatzen baldin badu, eta ez badu, espero duen mailan kantatzen, ikuslegoak esaten du, lastima baki gehiago egiten. Beste bertsolari klase batek, ez ezagunago batek kantatzen baldin badu, eta ez badu bere eguna, esateko txarra. Eta zuk parte hartzaile bezala badakizu oso injustua dela bai ez. Horrean iritsi din bertsolari guztiak kriston bertsolari hona dira. Eta, txapelketa aurkezten zean momentutik nik uste onartu behar zula zure egun hon eta txarrekin aurkezten zehala eta arriskulatza dakazula lehenengo kanporaketan, kanpoa juteko. Abenduaren 3 izango da finala beken, eta ez dute uste eurak finalista izango direnik. Nik uste dut gubitako bat ailetu lehikela. Eta nik eramango dut, behara. Baina, oso zaila da. Egia da, nik ikusten dut baten batero lehikela, betiko zortzikatikan, eta beste bat sartu lehikela. Baina, normalian goi galdetzen da, sorpresa nago ikusten da, eta netzat beste bat sartzea ere elitzak sorpresa. Kasuan, Jon dagatemen eta
uste dut sartu lehikela, porque ez hautzen dut nola kantatzen dut eta uste dut maila badakala, eta Jon bezala sartu lehikezke, peinatu bat, edo denak buruan da bezkagoen izen horiek, baina horiek sartzea ez da sorpresa. Ja erakutsi dute sartzeko gai diela. Nik uste dut gubitakoa sartuko dela. Nik uste ez gehala sartuko ez. Eta ez, xamoan bertxokera gustatzen ez zaidelako, oso zaila gaurako dauden zortziak ateatzea. Eta alare uste dut aldaketak egongo dila. Mino ez dut uste, precisamente ni izango nazenik aldaketa hori ere ingo duna, eta xamoa gustatuko litzaiak asko, mino ez da ere ez dut uste izango denik. Mino, bueno, osea, gu ez gehala dakiten bezain ez ziur dakit zein izango den aldaketa egingo duna. Txapelketa hau oso berezia da, eta batzutan gertatzea txapelketan bertan evoluzionatzen duela jendeak derrepente asko, eta txapelketa hasizun bertsoari eta bukatzen duna ez dela berdina. Bertsozale asko ari dira joaten saioetaran, eta Laudion ere jendetza espero dute. Final laurden erabakigarria izango baita. Dena den, Jon Agirrizarobe, txapelketa nagusiko koordinatzaileak, dio final aurrekotan aretoak handiak izango direla, eta jendeak sartzeko eragozpinik ez duela edukiko. Ez, antolaketa taldia, herritako bertso eskolan laguntza handitu izan den egia egite izan da, beti izan den bezala, eta oso ondo egite izan da, juten gehen tokitan oso harrera ona jaso deu, bai udalak emandako laguntza eta bai bertso eskolak emandako laguntza, eta hortik aurrea, esan hori, aforuakin gaudela beldurtu xamarrak, baina egia izan da leku handitagoa zela, bai, finalerdia jokatuko dian lekuak, 1.500, 1.800, 2.000ko aretuak dira, bai, eta azkenekuak, bai, Gernikan ia 2.000 laun sartuko dira, Nahitasunan 2.300 bat, eta belodromoak, danak osatzeu du, belodromoan dimensioak zein dian, orduan, ez dut uste horrekin arazo handik izango duela azkenengo saioetan. Final laurden batean jendeak kanpoan gaitu da, baina nik uste aukerak badaudela aurrez txartel horiek aseguratzeko, ez? Egia da, jendia oso azkarrai dela eta aurten berrikuntza dan, aurrez erosteko aukera berrikuntza da, eta jendia aidala aukera hori baliatzen, eta aukera seguruena dela, bai? Baina, nik uste aukera badaudela eta jendia erantzuna onditxe izan arren, ez gara alarmatuko eta sarrerak egongo diala. Bosterditan hasiko da Laudioko final laurdena, larun batean, La Musa Granja kiroldegian.